Kaixo. Bueno, Mateunez konfinamendu nahi buelta ematen hasi gea pixkanaka. Egia da egoera berezia bizitzen ongeala, baina bueno, ez da nahiko arrazoi etxean geldik egoteko. Eta eguna sofan egon berrian telebista ikusten, mugikorakin denbora pasa, iritsia momentua ja pixkat gorputza martxan jartzeko. Eta bain baimena eman diguela egunian pare bat aldiz, goizian da bai gaualdea kirola egitea ateatzeko, momentua iritsia pixkat itxasuan igeri pixkatin, korrika pixkatin, bizikletan buelta bat eman, edota mendira juteko, aprobetxatu oso baina egualdi hona datozela eta udarareia gerturatzen nahi dela, betire buruakin, da pixkanaka forma hartuz, baina venga, gorputza moitzea. Animo! Hasi.